espekulazioaren kontrako mobilizazioek ez dute etenik iparraldean. Aldi honetan, Ainoako herritar talde batek Arkaitza etxearen salmenta salatu du elkarretaratze baten bidez. Etxeak kasik 2 milioi eurotan salgai ezarri dute. Arratsaldeon ikusentzuleo, gaurko saioa Ainoatik agurtzen dugu. Hementxe bertan herritarrak mobilizatu baitira ikusi dugun etxearen salmenta salatzeko. Gai hau aipatzeaz gain beste hainbat gai ere jorratuko ditugu gaurko emankizunean eta asteburuari begira ere jarriko gara. Ongi etorri! Etxebizitzaren espekulazioaren kontrako elkarretaratzea egin dute Ainoan. Duela urtebete 470.000 eurotan saldua zen etxebizitza bat, kasik 2 milioi eurotan salgai jarri dutela salatu du Ainoa beti elkartea. Salatzeko lur espekulazioa, etxebizitzen inguruko espekulazioa, Ainoan eta inguruetan. Ainoan hau ez da kasu bakarra, baina bertze kasu batzuk, karrikan edo inguruetan. Ezinezkoa da gaur egun guretako etxe baten erostea, gure lantxariekin, gazte gisa. Hori erokeri bat bihurtzen ari da, beraz hemen bildu gira Ainoarrak, inguruko jendeak hori salatzeko. Hemen aiz haute txigisaz, erraiteko gure gazteak, Ainoarrak, ez dute guai etxe bat erosten al. Etxe hau 2 milioetan, bada bertze batzuk hor kasi milioi baitetan saltzen dire, gure gazteak ez dira egoten al. Eta Euskal Herri gazterik gabe ez da Euskal Herria. Aipaturiko kasua ez litzateke herriko espekulazio kasu bakarra izango. Hain zuzen, 2 geletako beste etxe bat 460.000 eurotan saldua izan da. Eta beste bat berriz 960.000 eurotan. Ainoako karrikan bada etxe handi bat, bortz apartamendutan zatitua, eta hori standing apartamendu gisa saltzen dute. Beraz, hor argi da gu ez garela batez ziblatuak herriko gazteak standing norendako da. Maila bateko jendeentzat eta apartamendu horiek 4.000 euro edo 6.000 euro artean metrokaratua saltzen dira. Herriko etxe arazoari aurre egiten entxeatu da, baina momentuz ez du aterabiderik atxeman. Gangara jendeak ikusterat, baina hala ere zaila da. Jendeak nahi dute dirua eta haren buruz. Herriko etxeak ez du aterbidea honitz. Eta hemen kanpoak aldean badire laborarien lujak, baina luja horiek etxean lutuak dire. Eta hortarako ez dugu fitxik egiten al. Galdetu diogu lujak beresteko. Ez da dirurik, ere herriak ez dute dirurik erosteko. Okupazioa litzateke aterabide bat. Gu momentuz elkartetikia gira, ez gira prest oin hortako, baina zetakoaz. Herritarrek espekulazioaren kasuak salatzen dituzten bitartean, Euskal Elkargoko hautetsiek lanean segitzen dute Paueko auzitegi administratiboak bertan behera utzitako konpentsazioaren neurriari alternatiba bat bilatzeko. Hain zuzen hedabide batzuetan agertu den bezala hautetsiak etxebizitza turistikoen alokairua mugatzeko xedea duen neurriaren bertsio berri bat lantzen ariko lirateke. Hasteko ari da aztertzen neurri guziak, Paueko auzitegi horren erabakiari kontra egiteko. Eta bereziki, lehen gauza, Estatu Kontseilurat eremanen du erabakia, baina horrek denbora hartuko duenez, urte bat gehienez, erabakita beste bide guziak aztertzea erantzun azkar bat emateko, eta egun hauetan lantzen ari da ze erantzun emanen den, agian tribunal administratiboan berean erantzun bat emanen da fiteago egiteko, eta ondoko egunetan izanen dugu informazio gehiago, jakinen duguean bozkatuko dugun erabaki berri bat horri aurre egiteko, eta izan daiteke uztailean bozkatzea. Euskal Elkargoko hautetsiek neurri berri hori uztailaren 9an iraganen den biltzarrean aurkeztuko lukete. Eguraldiak ez badu asko lagundu ere, Gay Pride martxaren 22. edizioak kolorez jantzi ditu Biarritzeko karrikak. Lebaskoz elkartak antolatzen duen ekimena, gure harrotasunak ez du mugarik lemapean iraganda. Jendetza bildu da LGTBI komunitatearen eskubideen defentsa aldarrikatzeko helburu duen hitzorduan. Hitzorduanek balio du ikusgarritasuna emateko LGTBI komunitatearen eskubideen defentsari, bai gazten eskubidei, baita besten eskubidei ere. Actuellement, il y a quand même un recul
Gaur egun erasoen kopurua emendatzen ari da. Frantzian oraindik badoa, baina herrialde batzuetan gure eskubidek atzera egiten dute. Emazten eskubideek ere. Gure helburua da oroitaraztea hemen gaudela eta besteak bezala garela. Besteek bezala familia bat eraiki nahi dugula, eta askatasuna izan nahi dugula gure orientazio sexuala edo generoa hautatzeko. Gure eskubideak defendatzera, jende askok uste du hau dana konponduta dagoela, badirudi hemen normaltasun osoa dagoela, eta zoritxarrez ikusten dugu gerozta gehiago, hau aurrera jun ordez atzerakagoa zela. Gorroto diskurtsoa indartzen ari da, eskuinarrak zorionez Euskarrian zein beste, estatu espainolean eta frantzian gehiago, baina azken finean gure eskubideak berriro kolokan daude, eta ez bakarrik Europa. Jarraitu behar dugu rebendikatzen, hemen ez da ezer, lortu inditu gauza batzuk, baina galtzeko arriskoa eta gainera nahi dugu hori eta askoz gauza gehiago. Parte hartzaileen artean gazteak izan dira nagusi. Horien erranetan horrelako hitzorduak funtseskoak direlako kolektiboaren sostengua sentitzeko. Erakutsi nahi dugu hemen gaudela eta denok elkarri sostengatzen dugula. Etxean bakarrik daudenek arazoak dituztelako jakin dezatela ez direla bakarrik. Benetako askatze bat dago. Aintzineko belaunaldiak ez ziren ateratzen. Orain komunikabideetan ere agertzen denez, askok pentsatzen dutela atera daitezkeela. Homosexualen arteko ezkontzaren belaunaldia gara. Demokratizatzen denez, geroz eta jende gehiago ausartzen da. Orientazio sexualarengatik beren herrialdeetatik ihes egin behar duten pertsonen egoera salatzeaz gain, gaur egun mentalitate askotan mugak existitzen direla azpimarratu dute parte hartzaileek. Pertsona euskorrenak gaur egun LGTB erbesteratuak dira. Frantzian zortea dugu eskubide batzuk eskuratu ditugulakoek eta egoera egonkorra da. Baina homosexuala edo transexuala izateagatik beren herrialdeetatik ihes egin behar duten pertsonak lagundu behar ditugu. Gaur egun egiten ez den zerbait da. Oroitarazi behar da munduan gaindi 70 herrialde baino gehiagotan homosexualitatea kondenatua dela eta horietariko 11 heriotza zigorra aplikatzen dutela. Ekainaren 29 eta 30 Madrilen egingo den NATOren gailurrean munduko 40 estatu buru baina gehiago hartuko dute parte eta ondorioz kontrolak zorroztu dituzte Lapurdi eta Gipuzko arteko mugan uztailaren 3 bitartean. 3 puntuetan polizia eta guardia zibilen presentzia emendatu da, Irun eta Hendaia arteko Santiago eta Biobia zubietan eta baita autobidean ere Biriatuko ordain lekuan. Evitar que puedan entrar elementos. NATOren gailurra oztopatzen alko luketen pertsona, material arriskutsu edota elementuen sarbidea saihestea da helburua. Gailurra dela eta martxan jarritako dispositiboaren baitan orotara 10.000 polizia eta guardia zibil mobilizatu ditu Espainiar estatuak. Queremos mandar un mensaje de tranquilidad a la ciudadanía vasca. Lasaitasun mezu bat bidali nahi diogu euskal gizarteari, kontrolak selektiboak dira eta saiatzen ari gara ahalik eta gutxien oztopatu dezan autoen joan etorria. Que sea lo más fluida posible. Normaltasuna nagusi bada ere, hainbat momentutan autoilarak sortzen dira. Gogoratu behar da, kontrol hori ez gain, COVID-aren pandemia hasi zenetik, Frantziako poliziak ere 3 pasabide horietan kontrol iraunkorrak dituela beste noranzkoan. Lau hilabeteko etenaldiaren ondotik Zeamaiz taldea eszenatokietara itzuli da eta Hendaiako ikastolaren 50 urteak ospatzeko kontzertu bat eskaini du. Ikusentzuleok bilbotarren musikarekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!